Jepa, poxpolintxoak zer modu zagozte. Gaurko gunten, Euskal Herriei haunitz mandion pertsona batetaz solastu nahi datzuet. Jose Antonio Ormazabal izena zuen. Eta bere bizi osoan aurrei zuzendutako ipuin pile bat idatzi zituen. Gaur karri datzoten ipuine, berexie da. Badakizu zeba? Berak, hilaintzinetik idatzi bazuen ere, 2012an, bera hilta 2 urtetara publikatu zelako. Eta ederra da. Arras ederra. Bueno, guretzako bederen. Dagoeneko konturatu izin zineten, normalian, ipuinek baztandarrez kontatzen saiatzen garela. Baina gaurkoan, Iraia Okinak ilustratutako album honen testue horren berexi izeki, pentsatu dugu bere berian kontatzea hobe izin dela. Ipuina hasi aintzinetik, testu txar bat agertzen da. Tau ere zuekin konpartitu nahi izan dugu. Hala xerten du testu txar horrek. Gaua eta eguna, ezin dira inoiz elkarrekin maite mindu. Bata etortzen denean, besteak alde egiten du. Halere, batzuetan, maitasun aitortza bati esker, mirariak gertatzen dira. Eta gure begietara, eguzkiak eta ilargiak bat egiten dute. Eklipsetan bezala. Alaxekoa da ipuin hau. Argialdi bat, zeru ilunean. Belarriek erne? Ilargia esnatu da. Galdera batzuk, arinak dira. Erantzuten errezak. Adibidez, zordu da ama? Zer dago bazkaltzeko aita? Beste galdera batzuk, ez dira arinak izaten. Asko pisatzen dute. Eta zailak izaten dira erantzuten. Adibidez, zergatik egiten dituzte munduan gerrak? Zergatik hiltzen dira munduko haurrak gosez? Badira galdera hunkigarriak ere. Galdera horiek bihotzeraino iristen dira eta begiak bustitzen dituzte batzuetan. Badugu guk etxean, laizter 6 urte beteko dituen seme bat. Unai du izena. Aurreko gau batean, sartu zen ohean gure seme hori, eman nion musu, eta galdetu zidan bat batean. Ama, nolakoa zen nire amona? Zure ama? Niri begia guzti zitzaizkidan pixka bat, eta esan nion, beste egun batean kontatuko dizutu nahi. Gaur berandu da, ilargia esnatu da, eta zuk lo egin behar duzu. Ai, nire ama, Josepi zuen izena. Unaik ez zuen ezagutu. Ni gogoratzen naiz nola eramaten ninduen eskolara txiki-txikian nintzela. Eta batzuetan, negar egiten nuen, berarekin etxera itzuli nahi nuelako. Orduan esaten zioten andereñoek amari, zu segi etxera, okerrago da aurrarentza zu hemen egotea. Eta nire ama apenas joaten zen etxera, bihotzean atximurka egin ziotela iruditzen zitzaion. Gogoratzen naiz, gau batean, elurra egin zuela, eta txuri-txuri zegoela dena hurrengo goizean. Orduan esplikatu zidan amak maitasuna zer zen. Begira, pertsonen arteko maitasuna elur bola bat bezala da. Hasieran, txiki-txikia izaten da, pilota baten tamainakoa. Mendian behera doaneran, haunditzen eta haunditzen joaten da. Elur bola hori batzuetan hautsi egiten zela esan zidan. Baina gurea, ez zela sekula hautsiko. Badira globo batzuk, zilar kolorekoak, sokatik eutsi behar izaten zaienak. Bestela, gora ihes egiten dute. Horietako bat erosi zidan behin amak herriko festetan. Arrain baten forma zuen. Eta etxeragindua zela, ihes egin zidan globoak eskutik. Egan egin zuen arrainak. Gora eta gora. Gero eta urrutiago. Gero eta txikiago. Nik negar egin nuen. Eta ondo asko gogoratzen dut amak esan zidana. Joan da eta kito. Alferrik da negar egitea. Baina
baina hurrengo egunean, etxeko sukaldeko leihotik begira jarri nintzen, eta zer zen hura? Amari deitu nion, etorri zen eta biok ikusi genuen. Han zegoen eskutik ihes egin zidan globoa, nire arrain hegalaria. Etxe aurreko haran arbolaren gainean, soka zintzilik zuela. Hasieran hitzik gabe geratu zen ama, ustekabekoaren aurrean, eta gero, hitza etorri zitzaionean, hauxe esan zidan bizkarretik helduta. Batzuetan, joaten direnak etorri egiten dira, baina beti ez. Ilargia esnatu da, eta zuk lo egin behar duzu. Esaten zidan amak gauetan, eta goizetan berriz esaten zidan, eguzkia esnatu da, eta ilargia lo dago, jeikitzeko ordua da. Eguzkia eta ilargia, eguna eta gaua. Oso txikian nintzela erakutsi zidan amak gauari eta egunari buruzko poema. Askotan errepikatzen zidan, eta nik buruz ikasi nuen. Gaua eta eguna, ezin dira inoiz elkarrekin maitemindu. Bata etortzen denean, besteak alde egiten du. Mendizalea nuen nik ama, mendizalea aita ere. Gaiurri biltzen ziren beti biak, motxila bat bizkarrean eta makila bana eskuan. Elkarrekin oso maiteminduta bizi ziren. Elkarrekin eta mendiarekin, eguzkiarekin, elurrarekin, naturarekin. Ni ere eramaten ninduten batzuetan mendira. Hasieran etxetik irteterakoan protestaka eta marmarrean aritzen nintzen, baina gero ongi pasatzen nuen. Eta egun lainotsu batean, espero ez genuen agertatu zen. Nik 10 urte bete berriak nituen orduan. Aita motxira bizkarrean zuela negarrez sartu zen etxean. Nik ere negar egin nuen berarekin. Ama joan zaigu betiko, esan zidan, eta jarraitu ezin geratu zen. Bai, mendia maite zuen amak, eta mendiak eraman zuen azkenean. Aita konturatzerakoan joan zen amildegian bera. Oso arraroak egin zitzaizkidan ama hil eta ondorengo egunak. Denek musu ematen zidaten, eta batzuek ama zeruan zegoela esaten zidaten. Baina nik ama munduan egotea nahi nuen, eta ez nuen jendearen musurik nahi, amaren musuak bakarrik. Aitak asko lagundu zidan tristuraren zulo hartatik irteten, eskolako lagunek ere bai. Eta amari buruz gordetzen dituen oroitzapen alaiek ere lagundu zidaten. Haren ipuinak, opariak, bromak, musuak. Bakarrik geratzen nintzenean, pentsatzen nuen gaua eta eguna bezala ginela ama eta ni. Ezin ginen elkarrekin bizi, baina batzuetan, ilargari begiratzen nionean, amaren aurpegia ikusten nuenan, edo hori iruditzen zitzaidan behintzat niri. Oraindik ere, amaren aurpegian olakoa zen gogoratu nahi dudanean, ilargiari begira egoten naiz denbora luzez. Laster iritsi ziren berriro herriko festak. Aitari globo bat erasteko eskatu nion. Sokatik eutsi behar zaien horietako bat. Eta etxera bidean, askatu nuen globoa. Nahita utzi nion gora joaten, baina askatu aurretik, musu eman eta esan nion. Zoaz nire amaren gana, eta esaiozu gure lurbola hunditzen ari dela, eta ez dela sekula utziko. Hurrengo goizean, badezpada ere, etxe aurreko haran arbolari begiratu nion sukaldeko leihotik, baina globorik ez zegoenan, noski, eta poztu egin nintzen. Amaren gana joango zela zuzenen pentsatu nuen, amari nire enkargua ematera. Gero, haundia egin nintzen, maitemindu ere bai, baina amarekin ahaztu ez. Eta gure seme unaik 6 urte bete ditu gaur. Etxeko alkoian bazkaldu dugu, eta amona Jose Pinolakoa zen esplikatu diot. 2 globoen historia ere kontatu diot, eta elur bolarena.
Postrea jaten ari ginela, aita altxatu da Maitik eta unaientzako opariekin itzuli da. Erregali paperean bilduta ekarri du bat, eta bestea, airea, eta bistan. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxeetako plazan. Batzutan, halako gaietaz solastea atzentzen zaigu, baino ederra da, penatik eta minetik balin bada ere, gantziren pertsona horiek oroitzia. Musu potolo bat eta bertze bat arte.